orain arte jaiak bueno, nahiko itzaliak zeuden eta prozesu luze bat izan da zeren intxaurrondok orain dela 5 urte arte zeukan Kaldero Jaun batzordea, bai, edo Kaldero Jaun jaia. Eta hoiek bi hamarkada luzean egon dira jaiak egiten Sagasti Eder Plazako eremu horretan. Baina, noski, bai adina, bai urteak, bai denbora guzti hori pasa ondoren, erabakitzen dute ja ezin zietela aurre egin, kontinuidade horri. Eta orduan, Kaldero Jaunek utzi egin behar zuela. Segituan, notizia gure gana iritsi zenean, erabaki genuen, ostras, ba, hori, bal, planteatu beharko genuke, gazte asanbladak, badauka indarra, adibidez, jai batzuei, aunque sea, xumeak ez baldin badira ere, gure gain hartzeko, eta bide batez jai herrikoiagoak, euskaldunagoak, parekideak egiteko. Kokatzen gara 2011 urtean gutxi gora bera, gazte asanbladatik kanpo, gazte talde bat sortu zen, batu zen txosnak lortzeko asmoz. Heldu zian pleno baten parte hartzea, da, baina berez ez zuen euki rekordi asko zehiago. Txosna lortzeko batasun horren ondorioz, pentsatu duen, guazen gazte asanbladat sortzera, eta euren helburuteko basan txosna guna lortzea. Herriberriko aioa, erritu olite, sortu genuen txosnak herriberrin jartzeko helburu horrekin, eta baita ere, noiz behinka txarlak, liburuan aurkezpenak, tailerrak eta horrelakoak egiteko ere. Aspalditik genuen buruan, ez, txosnak jartzea, beti elkatzen ginerako lagunak eta gazteak agian Tafaiako txosnan edo beste herrietako txosna, eta pentsatzen genuen hemen behar genuela ere gure gustuko zerbait izatea. Ordenantzak ez zuen uzten txosna egitea, txosna taldean montatzea. Eta borrokatu zen eta lortu zen ordenantza hori aldatzea. Baina ordenantzak ez egiten duena da herritik kanpo egotea, hau da, zentrotik kanpo, periferian, soinua esan laroi desibilitatik pasatu, kartel politikoak behar mugatuta daude, hau da, ezin zen txosnagune normal bat egin. 2013-2014ko Santixauetan, Ermuko jaixetan, egin genuen gaztegun bat. Eta egin genuen herriko periferian, musika zen zena, oso mugatua, desibelio aldetik, eta kontuatu ginen, ez zela inorra gertzen. Jai osoa, jai guztixa dago herrian, eta gu gaude periferian, eta gu guztu gori onartu, gu nahi duguna da, gure txosna, gure gunea, herrian egotea. Ez gara geratuko, argi dugu, ez gara geratuko txosna darik. Zen berdin jazen, paskaltxera joateagian enparantzara edo lagunekin jatetxe batera edo, eta gero zezen plazara joatea. Horra ratxaldi oso bat pasa, igotzen ginen txarangarekin eta zezenak kaletik. Beste ordu bat edo ordu tardi. Eta nirentzat adibetzen kriston azpergarria, hori zen txapa bat. Horregatik ere jarri genituen ordu goietan kontzertuak edo bakarri gu ordenagailuarekin musika jartzen, jarri genuen beste alternatiba bat ez, zezenak edo horrelakoa guztoko ez duten entzat. Feriak dira oso adibide esanguratsua zeren. Feriak dira gauza bat bakarrikan disfrutatu ditzakezuna dirua formedio baldin badago. Hau da, diruaren bitarteko. Eta baita ere, feriek dirutza ematen dizute. Jai batzorra dirutza ematen dio lurra okupatzeagatik. Baina guk horri buelta bat ematen genion. Ostras, Sagasti Eder Plaza hartuko dugu, Portaventura estilo bat bilakatuko dugu, nun bakarrikan dirua daukate, nun mek disfrutatu dezakete, nahiz eta ia guztiek izan 2 euro montatzeko behin, dirua da hor posibilitatzen duen aisialdi hori. Eta guk feriak gutxitu egin dituen, baina 20 bat hartzetik 7 edo 8 hartzera, inkluso lehenengo urteetan gutxiago. Eskotan, beste herri bateko txosnan barran lanian egon da, gaitu zuen nungu azari, Ermuko, Ermuko eta hemen, Ermuko eta hemen,
Osa, sabe, chicas, al acabo es que tienen estigma bat, factores venen de aquí, da, hori bai, kendu nahi dugu. Jendia gertu da tia, txosna gunera, da, ikusiko dau, kendu esko mora pintan, ez? Txosna batzuk nahi duguz, herria zabaldu, alternatibak proposatu, da, jaigiro, ba, gure erroioko jaigiro bat sortu, seguru, euskalduna, presoen aldarriak ikusi daitezkenak, eta hori da gure helburua. Bapatean gu hor sartzea generazio berri bat, beste balore batzuk. Eta baita ere beste funtzionamendu batekin askotze herriko jagoa zen. Hori benetan izan zen pixka bat puskatzea jendeak gurekin espero zuena. Honek suposatzen du izugarrizko talka, zeren dinamikak eta aisi eskaintza oso desberdina da. Da, erabat kolektiboa, parte hartzailea, auzoko gazteek egina, gazte, kulturetxeko gaztelekukoek, auzoak inbolukratu egiten da, parte hartzen du ere bai, bere sentitzen ditu jaiak. Sortu genuen ez, ba, guzti ontxoko bat, ez, ja taberna bat gizon batek edo emakume batek daukana ez eta berak egiten duena nahi duena, ba, hori zen guztiona eta ea izu jarri besti hau, jartzen genuen horregatik zen dena ezakit, da guztion artean, guztion lanarekin lortzen dugun zerbait eta bukana zuk eta guztiok disfrutatuko duzuna, ez? Ermuan lau talde, lau gazte kolektibo gaude, beti gara berdinak, hola, azkenean talde, ez dago inor talde baten dagoenik. Beti dago, norbait dagoena bi taldetan, irutan bai. Da, beti gara rotatzen goiaz, da, hori, eta nahi eguna zabaltzea. Txosna gunea batek hori erreztuko liguke. Gazteriari erakusten ari dioguna da, indar erakustaldi bat, gauzak beste modu batean egiteko aukera dagoela, jai euskaldunagoak ere bai iristxarazi izan ditugula Sagastiber plazara, eta batez ere animatzea ere bai jendea hor parte hartzera. Inesten dugulako aisialditikan edo jaietatikan borroka desberdinak egiteko gaitasuna dagola. Eta hori ea intxaur jaiak intxaurrondoko gazteentzako giltzarri hori bilakatzen dugu.